storytelling at the San Sebastian International Film Festival. My name's Len, and I recently joined Climate Spring, working in development. Climate Spring is a global development fund looking at different ways that we can explore the climate crisis through our work in the screen industries. It was set up as a community interest company about 3 years ago by a leading climate strategist, Lucy Stone, and a team of industry experts, including Josh Cockcroft, James Durant, and Victoria Stevenson. We're funded by philanthropic grants and invest in projects so that we can start looking at different ways to push the narrative on climate forward. And without further ado, I'm delighted to introduce our esteemed panelists today. Nerea Ramirez Pires is an environmentalist and a postgraduate in environmental education. She's been part of the environmental movement in Madrid for decades, working with the NGO Ecologistas en Acción and in feminist collectives such as Feministas for Climate and the feminist choir Malva Loca. Nerea works on projects within social and solidarity economy networks, such as the Eco Co-housing project Entre Patios and the Madrid Social Market. Since 2022, Nerea has been the coordinator of ecofeminism at Greenpeace in Spain. And then we have Eneko Murazabal. He is the head of circular economy and cultural projects at Bilibin Circular. Eneko trained as an industrial designer at the University of Montreal and the Polytechnic University in Valencia. Throughout his career, he's focused on people-centered design, service design, and sustainable development. Currently, he leads circular economy projects in the cultural and industrial sectors at Bilibin Circular. In addition, he's responsible for Basque Green Film, an initiative by the Basque government's Department of Culture and Language Policy, which aims to promote sustainable filmmaking in the Basque country. Eneko is also a director whose short-form film, Planeta Gatik, just premiered at the festival today. And also welcome Ellum, who is a BAFTA-nominated and Oscar-shortlisted writer and director working in film and television. His debut short, Our Kind of Love, was BAFTA longlisted in 2019 and has been screened at festivals worldwide. The film has garnered over 3.6 million views on YouTube to date, and his latest short film, Yellow, was BAFTA nominated in 2024 and shortlisted for the Academy Awards this year too. Elham is also part of BAFTA Connect, as well as BBC Voices. So welcome everyone to this discussion. To begin, would you guys like to share a little more about your role and your organisations and the current projects that you're working on? And then perhaps we go to Eneko first. Arratsaldeon guztioi. Buenas tardes a todos y todas. Pues bueno, como muy bien me ha introducido Len. Unfortunately, we cannot hear Eneko. Good afternoon, everyone. I am Eneko Murazabal, and Lynn has introduced me very well. In Bilibin Circular, we work in the world of culture, specifically concerning cinema. There are three main types of activities we carry on. Firstly, we help cinema producers and directors to meet the environmental conditions that must impactuak nola bete ditzazketen funtsak lortu alizateko eta diru laguntzak lortu alizateko. Eta beste ekoiztetxe batzuekin apur bat gehiago haratago goaz eta zigilu berdea eta bestelako zigiluak lortzen laguntzen diegu. Ondorioz, hasi ziren eskatzen laguntza orain hitz egingo dugunari buruz hori nola txertatu dezakegun, alegia, nola txertatu dezakegun lente klimatikoa edota zinemaren bidez nola lagun dezakegun eztabaida honetan. Lantegi batzuk egin ditugu gai honi dagokionez.
eta Linek komentatu duen moduan, batzuetan lan egiten dugu modu erregularrean Eusko Jaurlaritzarekin eta beste erakundeekin, ikusteko nola joan gaitezken irizpide hauek pixkanaka sartzen laguntza publikoetan eta deialdi eta politika publikoetan. Soilik gauza bat esan nahiko nuke. Ahozko tradizioak izena du zinemaldian eman den labur metraia, eta Donostiako zine fantastikoaren zinemaldian ere beste laburmetrai bat estrenatuko dugu. Eskerrik asko. That's wonderful. Thank you very much. And also I should... Eskerrik asko. Antolatzaileek esan didate zuei esateko amaieran koktel bat dagoela eta denok gonbidatuta zaudetela. Topagunean izango da. Ez dakit oso nola esaten da, nitzori ondo esan dut, bai, uste dut baietz. Gero gogoraraziko dizuet dena den, beraz, orain, kontatu apur bat mesedez zer egiten duzunzuk, bai, ni zuzendaria naiz, Afganistanen jaio nintzen, eta nire lanaren zati handi batek, zerikusia du etxearekin, identitatearekin, jatorriarekin, batez ere gutxi errepresentazio txikia duten jatorriekin. Historiok kontatzea gustatzen zait. Bereziki azpierrepresentatutako pertsonei buruzkoak. Arratsaldeon, Linek kontatzen zigun, guk apur bat gehiago kontatzeko gure lanari buruz, Greenpeaceko ekofeminismo mugimenduan nabilni, agian ez dakizu oso ondo zer esan nahi duen honek, baino azken finean egiten duguna zera da. Beste ikuspuntu bat, begiratzeko beste modu bat, lantzen saiatzen gara, paradigma aldaketa bat behar dugu, gaur egun bizi dugun krisi sozial eta klimatikoan, beharrezkoa da errora joatzea eta paradigma aldaketa hori beharrezkoa da. Azkeneko urteetan beharrezkoa izan da begirada hori aldatzea, begiratzea zertan datzan arazoa, non dagon erroa eta gai izan behar dugu soluzioak aurkitzeko pertsona guztientzako baliozkoak direnak eta epeluzekoak izango direnak. Ni proiektu batean nabil, beste lankide batzuekin eta azken urteetan ekotopiak landu ditugu. Zer da hau? Utopiak, baino alderdi ekoarekin. Alegia, nola imaginatu dezakegun etorkizunak, etorkizun onak, zer da ona, hori desberdina izan daiteke, baina guztientzako onak izan daitezken etorkizunak planetaren mugen barruan. Guri interesatzen zaigu ideia bat, alegia, nola jartzen dugun fokua edo lentea gaur egun gertatzen diren gauzetan eta erakusten digutenak beste aukerak posible direlak. Badira gauza batzuk dagoeneko gertatzen direnak eta horien bidez ikusten dugu edo ikusi dezakegu nondik joa daitezken aldaketak. Beraz, utopia horietan nahi duguna da jaso, berreskuratu guretzako baliagarri diren gauzak. Beraz, hemen interesgarria izango da hitz egitea, bai Enekorekin, bai Elamekin, ea zinema munduak gonbidatzen gaituen imaginazio mota hori kultibatzen. Thank you very much. Eskerrik asko. I wonder if we should start with ecofeminism that you just mentioned. Beno, hasteko, ekofeminismoa komentatu duzu, Nerea. Har dezagun gai hori. Gaur egungo ekofeminismoko aurpegiak femininoak dira. Zergaitik emakumeak sentitzen dira relazionatuagoak aspektu hauekin? Edo ordezten dituzte aspektu hauek gehiago. Zure ustez, hau da emakumeek gehiago konektatzen dutelako publiko zabalagoarekin, eta agian horri esker aldaketa erresagoa izan daitekelako industrian kamararen atzean?
Inkestetan beti ikusten dugu emakumeak beti kontzientzia handiagoa dugula ingurugiro gaietan. Eta ziurrenik zineman antzeko zerbait gertatuko da. Zati hori, ekofeminismotik, baita feminismotik ere, azaltzen da emakumeak jarri gaituzten lekutik. Ez da guk emakumeok naturarekin konexio gehiago dugulako. Baizik eta historikoki kokatu gaituztelako zaintzan. Eta bizirik mantentzen gaituen hori sustengatzen. Ez bakarrik familia, baizik eta baita ere zure inguruan dituzun baliabideak. Eta badakigu, gerra garaian, edota fenomeno meteorologiko estremo baten ondoren, emakumeak dira dena berriro normalitatera bueltatzen dutenak. Egia da emakume guztiak ez darela hor, baina historikoki hor kokatu dituzte. Beraz, logikoa da pentsatzea emakumeen eskutik ere etorriko dira narrazio horiek zineman. Mundu feministatik eta ekofeministatik pentsatzen da lente edo begirada aldaketa hori zaintza emakumeen gaia ez den modu beren, hemenek erdina gertatzen dela, hori kontatzeko modua badagoela, eta gai garrantzitsuak sartu behar dira, eta espero dugu hori pixkanaka zinema egiten duten pertsona guztiengan barneratzea, ez bakarrik emakumeengan. Eskerrik asko. Zuek zerbait gehiago gehitu nahiko zenukete gai honi buruz, alegia ze rol duten emakumeek eta ze rol ari zareten oraintxe bertan egiten. Bai, aipatu duzunari zerbait gehitu nahi nioke, eta hauxe da. Interesgarria da emakumeen begiradak dagoeneko jasotzen dituela krisi klimatikoaren errealitateak kontatzen dituzten istorioan. Jakina, diru-sarreren, geografiaren arabera, desberdina da. Baina emakumeentzat, bizitzako beste alderdiak bezala, emakumeak sentsibilizatuta daude klima aldaketarekin. Afganistanen, nire jaioterrian, oso ohikoa da emakumeak inguru naturaletan lan egitea, kanpora ateratzen dira, jana biltzera, konbustibla biltzera, eta konexio handiagoa sentitzen dute naturarekin. Eta beraiek uzten dute beren marka klimaren aldaketan egiten ari garen lan honetan. Emakumeak askotan violentzien aurrean vulnerableagoak dira, zaurgarriagoak dira. Nire naiz emakumea eta beraz ezin dut lehen pertsonan hitz egin. Baina badakit zaila dela emakume izatea eta aldaketa klimatikoak gauzak zailtzen, are gehiago zailtzen dizkiete. Niri gustatuko litzateke zerbait txertatzea. Bereziki orain arte errepresentatu ez diren edo gutxi errepresentatu diren ahotsekin eta bereziki zineman. Hau identifikatuta dago eta gutxi gora bera saiatzen da orekatzen, baina oraindik bidea luzea da. Uste dut ados egon gaitezkela kontu batekin. Zineman badira ahots asko ez direnak entzun, badira datozen hamarkadetan zinema egiteko modu berriak ikusiko ditugu, zeren jende asko ez du aukera izan zinema egiteko edo ez da egon errepresentatuta zineman. Festivaletako palmaresa ikustea besterik ez dago horretarako. Adibidez, zenbat emakumeek irabazi dituzte munduko festivaletako sari nagusiak. Nereak eta Elamek dagoeneko aipatu dute. Bibentzia horiek eta bagaje kultural hori evoluzioan da, emakumeengan dago, eta hori loratu egingo da zineman. Eta ziur nago narratiba klimatiko berriak ikusiko ditugula, utopiak ikusiko ditugula, baita ere
etorkizunean nahi dugun eszenarioak, eta horiek denak emakumeek gidatuta izango dira. Thank you. So I'm really interested in how you... Eskerrik asko. Jakin nahiko nuke nola enfokatzen duzuen storytellinga espazio berri honetan. Zuk adibidez, Greenpeaceekin egiten duzu lan. Eta begirada hau nola dago txertatuta. Elam, zuk laburmetrai bat egin duzu, eta jakin nahiko nuke nola hasi zinen lente klimatiko hau txertatzen. Bidai artistiko horretan zer deskubritu zenuten. Begirada hau deskubritu zenuten arte zein izan da ibilbidea? Aldaketa klimatikoaren gaia askotan dokumentaletan landu da. Dokumentaletan zerbait ikasi behar dut, ondo entzun behar dut, eta ikaskuntza bat dago. Baina nik agian nahi dut errelajatu, entretenitua izan, eta hor ez dugu lertzen baizik eta sentitu egiten dugu. Uste dut lente klimatikoan baita badagoela lente semantiko bat. Beste dokumentaletatik beste narratiba batzudera pasa behar dugula uste dut. Hori saiatu naiz egiten nire azken laburmetraian. Aldaketa klimatikoak emozionatzen bagaitu, eta historia horiek beste begirada batzuetatik ikusten baditugu, sentitzen dugulako, horrek beste eragin bat izango du. Welcome's Lens, hori da Londresen bizi den emakume pakistani bat. Eta oso larrituta dago itsasoaren maila igotzen ari delako, eta beldurra dauka bere aitaren hilobia urazpian ez geratuko dela. Eta storytelling hori benetan oso interesgarria da, gaia oso interesgarria delako. Aldaketa klimatikoari buruz ikasteko dagoeneko ez dugu dokumentalik ikusi behar, baizik eta fikzioaren bidez, pelikulen bidez, laburmetraie edo luzemetraien bidez, sentitu dezakegu helburu horren influentzia, lente klimatiko horren influentzia. Pentsa dezakezu mehatxatuta gaudela klima aldaketarengatik, baina beste begirada batean ere ikusi dezakegu gure planetaren historia hor dagoela, krisi klimatikoak, krisi humanoa dago, eta horrek eragina du jendearengan, sakon, bihotzera iristen zaizu, ez dago soilik zure burmuinean, eta hala zure jokabideak aldatzen dituzu, errespetu gehiago duzu naturarekiko, bihotzera iritsi zaizulako, ez bakarrik burmuinera, eta nik horrela enfokatu dut nire proiektua. Oso ondo, eskerrik asko. Lantegietan, moderatzaile gisa egon naiz, eta proiektuak, zinemari buruzko proiektuak garatzen ari den jendearekin egon naiz, eta aukera bat izan da niretzat lente klimatikoa pixkat txertatzeko eztabaida horretan, ezta? Lantegiak beti hasten ditut metafora bat kontatuz. Hau da, guazen betaurreko batzuk jartzera. Guazen edo ikus ditzagun gure istorioa, gure gidoia, lantzen ari garen gidoia, edo pertsonaiak, idazten ari dugun hori guazen krisi klimatikoaren betaurrekoekin ikustera, edo krisi humanoaren lente hori erabiliz. Eta pixkat, nire asmoa da solemnitatea kentzea gaiari. Nire esperientzian, zineman idazleak direnak oso desberdinak dira beraien artean, eta beren motivazioak, beren energia, beren motivazioa azken finean, proiektuak aurrera eramateko txinparta batetik hasten dira, eta txinparta horiek oso desberdinak dira. Ideia horiek jatorri desberdinak dauzkate, batzuk inspiratzen dira, berriak ikusten, eta beste batzuk beren iraganean sakontzen dute. Zinemaldi honen debate batera joaten bagara, ikustiko dugu, bakoitza oso desberdina dela, eta kontuz, ni ingeniaria naiz artista.
ingeniaritza ikasi nuen, baina orduan esaten diet guazen ondo pasatzera eta jartitzagun betaurreko hauek. Eta horrela ikusten dugu ea ezer berririk ikusten dugun. Gidoi hoietan, lan hoietan, agian ez dakit detailutxo bat gehitzen diote pertsonai bati, ez dakit beste ikututxo bat emateko, aberasteko, kontraste bat gehitzeko, edo agian akzio bat izan daiteke aberasten dutena. Orduan, horrela, edo proposamen hau egiten diet lantegian, eta alderdi metodologikoari ikusita, Alberten egin diren gauzak plan replacement, eskuliburu desberdinak argitaratu dituzte, eta Jules Bicyclek ere argitalpenak egin ditu, climate justiceari buruz, eta lan horiek oso inspiratzaileak izan dira niretzat. Lan delikatu hau egiteko eta jendea inspiratzeko, idazten ari den jende hori inspiratzeko. Eta jakimina daukat, jakiteko ekotopiei, gehiago jakiteko ekotopiei buruz, hau da Greenpeaceen egindako komiki bat, formatoa komiki batena izan da, eta oso gomendagarria da, baina konta iguzu zerbait horri buruz, mesedez Nerea. Bai, hori historio desberdinen sortzeko proiektua izan da, Astiberri da, eleberri grafiko bat, ilustratzaile desberdinek osatuta, eta beren erronka izan zen istorioak sortzea, bakoitzak istorio bat sortu behar zuen. Eta beraientzat nahiko erronka garrantzitsua izan zen, eta nola izan zen prozesua. Komentatu duzuna, betaurrekoa jartzeko ideia hori oso interesgarria da, zegu gure lanean gai klimatikoei buruz lan egiten dugunean, badakigu alfabetatze behar dugula, alfabetatze ekologikoa. Normalean unibertsitatean ikasten duzu zer den aldaketa klimatikoa, baina ez dakizu ondo nola edo ekosistema batek nola funtzionatzen duen. Pentsatzen dugu aldaketa klimatikoa katastrofe txikietan datza, baina hori baino askoz gehiago da. Orduan, ilustratzaileekin zer egin genuen. Goiz oso bat pasatu genuen honi buruz hitz egiten eta gauza oso txarrak eta negatiboa kontatzen, pentsatzen genuen oso agobiatuta sentituko zirela, baina ez, jakinmina sortu genien, eta galderasko egin zituzten egia esan, planetari buruzko galderak, zer gertatzen ari denari buruz, eta utopiei buruz ere hitz egin genuen, nola aldatu den kontzeptu hori historian zehar, normalean, oso urrun dauden tokiei buruz hitz egiten dugu, utopiei buruz hitz egiten dugunean, baina historiaren zehar ikusten dugu utopiak oso errealak izan direla, eta nola sort dezakegu edo eraikin dezakegu utopia bat, eta pausoz pauso joaten gara, utopia sortzen, edo kontrakoa, pentsatzen dugu helburuan zein den, eta atzera pausoak ematen ditugu. Eta, hortik aurrera, beraiekin jolastu genuen, edo umorea erabili genuen, drama, umorea, eta bakoitzak zer egin behar zuen, ez dakit, estilo bat garatu, edo aukeratu, eta hor zerrendatxo bat egin genuen, zer da garrantzitsua aldaketa, edo begira da aldaketa hori posible izan da dein. Eta hor, zerrenda bat osatzen duzunean oso interesgarria da. Zerrenda horretan ez da bakarrik aldaketa klimatikoari aurre egin, ez. Hor agertzen dira oso gauza desberdinak, gure ohiturak aldatzea, hobeto bizitzea, oso osagai humanoak direnak, eta ez da bakarrik txapa bat sartzea aldaketa klimatikoari buruz. Eta oso prozesu kolektiboa izan zen, beraiek hitzaldi guztietan azpimarratzen dute, oso garrantzitsua izan zela historioak era kolektibo batean sortzea. Eta gero bakoitzan noski bere etxera joan zen eta bere gidoiari buruz pentsatu zuen, baina alderdi kreatibo hori, sortzaile hori kolektiboa izan zen.
arreta jarri genuen baita ere beste osagai batzuetan. Normalean ez daudena klimari buruz hitz egiten dugunean. Adibidez, nola izango litzateke ekotopia bat osasunari lotuta dagoena, nola edo osasun zerbitzuan nola antolatuko da etorkizunean. Horrela, pixkat aldatzen dugu, normalean pentsatzen dugu, bai, hau hortu bati buruz da, edo, bueno, hor gai tipikoak daude, eta pixkat aratago nahi genuen joan, beraiekin, eta historia batzuk hitz egiten dute, eskualdei buruz hitz egiten dutenak, adibidez. Orduan, beste elementu batzuk jarri genizkien aurrean, historioetan zitzaten. Eta erronka handia izan zen beraientzat, oso ondo atera zen, eta oso gomendagarria da, irakurtzea gomendatzen dizuet barkatu. Eskerrik asko, bai, segundu batzuk behar ditut, aldi bereko itzulpena daukadalako. Bai, hau guztia oso interesgarria da, dirudienez, guztiok ezagutzen ditugu pelikula handiak, Don't Look Happened, eta besteak, distopiei buruz, distopia klimatikoei buruz hitz egiten dutenak, eta zinegileak oso interes handia daukate gure planetaren etorkizunengan, eta ze konponbide egon daitezken jakin nahi dute. Adibideren bat daukazute zuen azoketan, zuen herrialdetan, gai honi buruzkoak. Resina Morales, Espainian egindako serie bada, datorren astean estrenatuko da. Ez dakit, zuek proiekturen bat daukazute zuen herrialdetan, aipagarria dena, nola heldu diezaiokegu erronka honi, aldaketa klimatikoari, beste era batean, agian, zuen herrialdetan. Bai, galdera hau batzutan sortzen da, aipatzen da, nire lantegietan. Eta erantzun bat entzun nuenean oso interesgarria iruditu zitzaidan. Hau da, segurazki utopia hauek eta film hauetan ikusten ditugun etorkizun alternatiboak oso interesgarriak dira, galderak sortzen dituztelako, eta segurazki hauek ez ditugu aurkituko mainstream film horietan. Beraz, hau periferian jarraitzen du, kanpoko partean, eta Kataluniako zuzendari batek egin zuen film bat, emakumea zen, Cariño he mandado a los hombres a la luna izena zuen, eta utopia bat zen, eta hor zientzialari batzuk alde zituzten gizon guztiak ilargira, eta orduan beren bizitzan tolatu behar dute lur planetan, Katalunian, baina adibide hau oso interesgarria iruditu zitzaidan, ikusi nuen filma edo proiektua pixkat underground bada, baina oso provokatzailea eta gustatu zitzaidan erreflexio hori, gogoeta hori. Periferian bilatu behar dugu. Gauza asko jadanik egin dira, hor daude. Eta frekuentzia horretan daude. Orduan gomendatzen dizuet. Cariño he enviado a los hombres a la luna filma. Saiatuko nahi zure galderari erantzuna ematen. Nire herrialdean nola erakusten dugu aldaketa klimatikoa, ez dugu erakusten, gudu bat egon da nire herrialdean, azken 50 urtetan, gure bandera 5 aldiz aldatu da ni jaio nintzenetik. Nire herrialdeak ez dauka espaziorik inolako narratibarentzat, ari gutxiago aldaketa klimatikoari buruzkoa. Guk gerra daukagu, eskubideak urratzen dira, danetik dago, eta beste gauza batzuk tratatu edo dauzkagu gure herrialdean, bizitzarekin eta bizirautearekin lotuta dagoenak. Egia da, aldaketa klimatikoa edonon dago, toki guztietan dago, baina nire herrialdean ez dago espaziorik horretarako, ez dago zinema industriarik, zuzenean. Eta
toki batzuetan badaukagu aukera historioa kontatzeko, baina hori nola egiten dugu beste herrialde batzuetatik. Eta nola kontatu dezakegu azpiordezkatu dauden historio horiek, baina saiatzen gara, baina adibidez, generoa, geografia oso desberdina da, herrialde batzuk ez daukate dirurik, ez daukate denborarik, hau guztia garatzeko, beraien eta industriak ezin die lagundu. Aldaketa klimatikoari buruz ikasteko. Afganistanen egon nintzen iaz, eta nire lehengusu batekin hitz egin nuen. Eta berak Coca-Cola bat edan zuen, eta bota zuen lata. Eta esan nion, zer egin duzu? Nik beste ohiturak dauzkat, eta beraintzat hori oso normala da, lata bat lurrera botatzea, zer da garrantzitsua beraientzat jateko edukitzea gaur. Eta hau egia da Afganistanen, baina beste toki askotan ere. Aldaketa klimatikoa ez da ikusten arazo kolektibo gisa, baina zerbait egin behar dugu, ez? Desberdintasunak, azpi ordezkatutak dauden taldeak tipikoagoak dira munduko herrialde batzutan, eta toki horietan zinema balego, bai, ikusiko lukete horrelako filmen bat, noizean behin, baina ez dago tokirik horretarako. Oso zaila da niretzat adibideak bilatzea, eta atzotik nabil bueltaka honekin, eta ze eredu eman dezaket. Enekoren gomendioa apuntatu dut, eta nik Itziar Bollain aipatuko dut, eta El Olivo filma oso konprometitua dago bera, gai hauekin, eta nik uste dut aipatu beharra dago, Itziar Bollain. Gure radarrean izan behar dugu Itziar, beti. Bere filmak ez dira gai klimatikoa duten filmak, baina beti ere elementu batzuk erreskatatu ditzakegu, eta ez da utopia bat, adibidez, bere film hau. Ni normalean saiatzen naiz beste film batzuk bilatzen, hau da, naiz eta aldaketa klimatikoari hitz egin ez, bai badaude film batzuk, beste elementu batzuk dauzkatenak, eta orain dela gutxi ikusi nuen filma bat, El 47, orain zinemetan dago, eta oso polita iruditu zitzaidan. Zergatik, ez da klimatikoa, ez du hitz egiten klimari buruz, aldaketa klimari buruz, ez da borroka ambiental bat, baina hor arazo komun bat agertzen da, eta ikusten da nola sostengatzen diren enplegu horiek, eta nola borroka kolektibo baten bidez, beraien bizitzak deunago bihurtzen lortzen dute. Eta askotan filmak ez dira klimari buruz, baina oso elementu garrantzitsuak erreskatatzen dituzte eta erakusten dituzte. Eskerrik asko. Bai, aukerak ditugunok, erantzukizuna ere badaukagu. Eneko, galdera bat daukat zuretzat. Zuk diseinu industrialtik zatoz. Ze aldaketa eta ze aldaketak azpimarratuko zenituzke ekonomia berdean. Agian ideia batzuk partekatzeko gurekin. Bai, atzo galdera hau jaso nuenean esan nuen, ze teknologia gomendatuko dut nik. Egia esan da, nik neuk ez daukat itxaropenik teknologia batengan, etorkizun jasangarri bat lortze aldera. Nereak aipatu du, nik uste dut iraultza izango da gauzak nola egiten ditugun, eta ez ze gauza berri edo ze asmakizun berri lortzen ditugun. Aipatu dut, paradigma aldatu beharra dago, hori izango da benetazko iraultza, behar dugun iraultza. Eta ni neuk nire
eskarmentu apalean eta formakuntza apalean, nik ez dauka buruan konponbide teknologikoa, baizik eta edo gizarte konponbidea beharko dugula uste dut. Eta hor utziko dut, eskerrik asko. Eskerrik asko, bai, oso ondo. Espero nuen erantzun hori, bai, eskerrik asko. Hitz egin dezagun orain osagai batzurei buruz. Gure proiektuetan lan egiten dugunean, etorkizunean pentsatzen dugu, eta jakin nahiko nuke ea elementu zehatzak dituzuen buruan, zuen proiektuak garatzen dituzunean. Whoever would like. Nahi duenak erantzun dezake, edo alda dezaket, galdera, ez daukat inolako arazorik. Work in this space. Zer da? Esan nahi duzuen garrantzitsuena, zuen lanean esan nahi duzuena, ze sensazio, ze ideia nahi duzue transmititu. Niretzat ordezkaritza, hau da, beti pentsatzen dut nondek natorren. Historioak, niretzat importanteak diren historioak ez dira kontatzen, nire herrialdean garrantzitsuak diren historioak ez dira kontatzen. Azpi ordezkatuta gaude, edo daude pertsona horiek, eta pertsona batzuk noski inpakto klimatikoa gehiago jasaten dute, eta normalean baztertuta daudenak dira, baina ez bakarrik zineman baizik eta bizitzaren alderdi guztietan. Beraz, niretzat, garrantzitsua da historio horiek kontatzea. Eta azpi ordezkatuta dauden pertsona horiek erakusten dutenak. Adibidez, pakistandar, musulman, neska bat erakusten dut nire lanean, nire filman, gure kulturan. Ezinezkoa da norbait bere hilobitik ateratzea, baina neska honek egin beharra dauka. Aldaketa klimatikoa dela eta. Eta nik erabaki dut bere historioa kontatzea. Esateko, aldaketa klimatikoa dela eta gizaki batzuk, naturalak ez diren gauzak egingo ditugula. Eta krisi klimatikoa, beste krisi batzuen bukaera ekarriko digu. Eta zubi lanak egingo ditu kulturen artean. Beraz, ordezkapen normala balego, film honetan, gauzak ez lirateke hain zailak izango. Baina bere erlijioa azpi ordezkatuta dago. Eta nik historia hau kontatu dudanez, ahotsa ematen diot, eta pertsona honek aurre egin behar dio aldaketa klimatikoarei, baina dilema pertsonala ere badu, eta bere edo hilda dagoen pertsona bat atera behar du hilobitik, eta horrek aberastasuna ematen dio historiari. Nerea, zuk ere esperientzia duzu hezkuntzan. Zer iruditzen zaizu garrantzitsua kontatzeko publikoari krisi klimatikoari buruz? Beno, saiatuko naiz trasladatu nahi ditugun ideia zentral horiek komentatzen. Publikoari komunikatu nahi dizkiogun ideia horiek. Greenpeaceen, kanpaina eta lan ugari egin behar dugu egunero. Baina uste dut, etorkizunera begiratzeko lan honekin, mezua izan beharko litzateke, ez dugu jokoa amaitutzat eman behar. Eta arriskutsua dela jokoa amaitutzat ematen baduzu. Gaztei egindako inkestetan ikusten da portzentai handiek ez dutela sinisten etorkizunean, antsiedade krisi handiak dituztela. Galdetzen diete etorkizunari buruz eta esaten dute ez dutela ezer espero etorkizunaz. Eta Najarauik posizio horri buruzko
arriskuak komentatzen ditu. Zeren, zuk ezin baduzu ezer egin, besteei uzten diezu ardura. Saiatzen ari gara ideia hori transmititzen, alegia jokoak jarraitzen du, eta horretarako goazen berreskuratzera posible diren gauzak. Beraz, lehenengo idea litzateke ez eman jokoa amaitutzat, eta bigarren ideia litzateke goazen gauzak berreskuratzera, egunero gertatzen diren gauzak, bai hemen, bai beste lekuetan. Guk ez gara gu esaten dugunak jokoa ez dela amaitu baizik, eta badira adibideak egin daitezke gauzak eta hobeto bizi gaitezke. Eta bada beste hirugarren ideia bat, eta honakoa da. Nola egin dezakegun hau gure privilegio posiziotik? Zeren hori da, realitatea. Mezu hau beraz oso ondo bota behar da, eta transizio proposamenekin batera bota behar da, pertsona zaurgarrietan fokoa jartzen dutenak, eta orainean fokoa jartzen dutenak. Bai, etorkizuna landu behar dugu, baina guk privilegiotik hitz egiten dugu, baina lan egiten dugu hau mundu guztira iristeko. Beraz, zuk leno erronkei buruz galdetu diguzu, eta nik uste dut horiexek direla. Eta jakina soluzioak, irtenbideak eman behar dira, baina beti ere aurrera jarraitzeko begirada horrekin, gizatasunaren proiektunekin aurrera jarraitzeko begiradarekin. Thank you very much. Eskerrik asko. Bueno, ingurumen mugimenduan, Greenpeace ezaguna da, ekintzak egiten dituelako pertsonen kontzientziak handitzeko, jendea sentsibilizatzeko, eta abar. Zure ustez, ekintza batzuen aurrean publikoek hobeto erantzuten dute, adibidez mobilizazioaren aurrean, zerbait honen inguruan kontatu nahi duzu? Zuk erantzungo duzu? Nik erantzungo dut. Gai hau beti ateratzen da gai honen inguruan hitz egiten dugunean. Alegia, inpaktu irudien aurrean, irudi bombardaketa bat balin badugu, irudi horietako asko ikusten baditugu, horrek mobilizatu egiten du jendea, ala anestesiatu egiten du jendea. Istorioak kontatzean edota irudiak aurkeztean oreka bat aurkitu behar da. Batzuek horri buruz idazten dutenean dosifikatu egin behar dute, zeren inpaktuak funtzionatzen du, baina ezin duzu denbora guztian inpaktu eta inpaktu erakutsi, jendeak deskonektatu egiten duelako. Ikuspuntu kreatibotik, iruditzen zait osagai hori ondo ezagutu behar duzula eta dosifikatu egin behar duzula modu egokian. Uste dut Susan Sontagek deskribitu zuela fenomeno hau duela hamarkada asko. Eta hori hor dago. Inoiz ez dakizu zerk sortuko duen txinparta hori publikoan adibidez edo idazten duen pertsonan. Ez dakizu zerk eragingo duen pertsona hoiei gerturatzea, askotan zerbait harrigarria izaten da, baina beste batzuetan agian kolektiboa lan egiteak izan daiteke. Azken finean osagaien kombinazio bat da, nire ustez. That's great. Nerea, would you like to? Nerea, zerbait gehitu nahiko zenuke? Ados nago Enekorekin. Baina gai hau oso interesgarria iruditzen zait eta zuen iritzia jakin nahi nuen. Guk eleberri grafikoa egin genuenean, askotan ateratzen zen honako ideia hau. Eleberrian istorioak ez direnez prozesua iritsi arte, zeren hor agian iritsiko da konfliktoa eta privilegioen galera. Zu dagoeneko han zeuden, autoreek proposatzen zizuten hortan bazeuden. Beraz,
batzutan pentsatzen genuen agian naifegia izango zela, ez zegoelako katastrofe handi bat, ez zegoen gatazka handi bat. Gatazka txikiak zeuden, jakina, bizitza gatazkaz beteta dagolako, beste moduetan konpontzen dira, baina ez dago gatazka handi bat, historiaren erdigunea dena. Zineman soilik egin dezakegu gatazkari buruzko historiak, bestela ez dutelako funtzionatzen? Bestela agian naifegia direlako, ez dutelako engantzatzen. Ulertzen dut, bai, oreka bat egon behar dela. Baina oso adibide gutxi ditugu. Gatazka argi batean zentratuta ez dauden adibide gutxi daude. Normalean gatazka apokaliptikoak izaten dira, beraz ez dakit horrek funtzionatuko lukeen ala ez. Zuek ontan egiten duzuelan, eta nola ikusten duzu eztabaida hori, alegia, soilik gatazka handiak narratu behar alditugu. Galdera interesgarria iruditzen zait. Alegia, soilik irudi impactantenak dira sustengarriak, eta berdina gertatzen da pertsonaiekin. Zerbait impactantea baldin bada, erakartzen zaitu, baina ez da sustenagarria. Hortaz gain, behar duzu istorio bat, emozio bat, erakarriko zaituen beste zerbait, eta hor lortzen duzu beste impactu bat. Gu gizaki garenez, modu isilean iristen zaizkigu beste istorio batzuk, eta danak zerikusia dauka pertsonaiekin, istorioekin, ea pertsonaiekin ere identifikatzen garen. Klimari dagokionez ez nago hain ziur, baina nire ustez irtenbide bat izan daiteke klima pertsonai bezala erabiltzea, eta ez kontzeptu bezala. Agian, hortik abiatuta, agian identifikatuago sentitu gaitezke. Hortaz gain, ez dakit oso ondo zer gehiago esan. Hori agian izan liteke irtenbide bat gehiago sentitu alizateko klima aldaketa hori. Bai, interesgarria da esaten duzuna. Climate Springen, storytelling klimatiko bat publikatu genuen, jendeari interesatzen zaio gaia hori nabaritu genuen. Aurkezpena 3 banatu genuen slaida. Nola iritsi ginen honera, zergatik gauden hemen, eta horrek, drama, polizia, historia poliziakoa egiaren bilatzea, trantsizio historiak ziren bereziki, baita erdibideko istorioak, pertsonaiak ere elkarrekin lan egiten zutenak, trantsizioetatik ateratzeko. Eta, 3. Lantzen genuen baita ere honako hau. Mundu edo etorkizun berri baten eraikitzea, nola erabili gaur egungo irtenbideak eta erakutsi ditzazkezu hauek lete klimatikoaren bidez. Hori guztia oso interesgarria iruditzen zait. Climate Springen pragmatismoa aurkitu nahi dugu, baina baita itxaropen bideak ere. Sortzen diren emozioei buruz ere hitz egiten dugu. Alegia, ze emozio sortzen diren storytelling klimatikoa egiten dutenean eta publikoari aldaketa klimatikoa erakutsi nahi dietenean. Alegia, nola aurkitzen zera, zer sentitzen duzu, nola nahi duzu zure publikoa sentitzea istorio hau kontatzen diezunean, edota filmatu nahi dezunean, nola itzuli nahi dituzu publikoaren emozioak zuk transmititu nahi duzun istorio horretan. Edo zeinek erantzun dezake, emozioak transmititzearen kontu hori. Beno, zuk klima aldaketa kontatzen nahi duzunean zure filmetan, nik badakit zein da nire rola filman eta nire aletxoa jarri dezaket. Nik rodatzen genunean, alik eta berdena izan nahi nuen. Eta zuk praktikan jarri ditzazkezu neurri hauek, zure mailan. Perspektiba klimatikoa eduki dezakezu egiten duzun guztian. Gure filma berdea zen, catering veganoa genuen,
pentsatu behar genuen nun egin errodajeak, lokalizazio desberdinak genituen 4 egun izan zen guztira. Eta erronka zen nola errodatu dezakezu gertu ahalik eta gutxien gidatu ahal izateko. Zeren azken finean gastu bat da eta nekea ere eragiten du horrek. Beraz, klima aldaketari buruzko historiak kontatzea erabakitzen dugunean nik badakit dagoeneko, Climate Springek dirua eman digula, boterea eman digula, historiak modu pragmatikoan kontatzeko eta benetan horrea sentitzen dugu horregatik. Zinema industriak animatu egin behar ditu zinemagileak aldaketa klimatikoa gehiago irakusteko, hori azkenean kultura da. Film berdeagoak egin behar dituzte. Nik film gehiago egiten baditut, adibidez, Katerina oso kontuan eukiko dut, non errodatuko dugun, noiz bidaiatuko dugun, komunikazioak paperean bidaliko ditut, ala digitalki. Hori guztia ikasten joan naiz, klima aldaketari buruzko film bat egin dudan bitartean. Ikasten duzu praktikan jarriz gauzak, eta Climate Springek aukera eman digu hori praktikan jartzeko. Film hau egiteak lagundu dit, boterea eman dit, hori guztia praktika profesionalean integratzeko, setean integratzeko, zuzendari gisa. Nire etorkizuneko proiektuetan hori guztia buruan edukiko dut, eta eskerrak eman nahi dizkizut horregatik. Ekoizpenean bada olatu berde berri bat. Zuk lan egin duzu storytellerrekin, produkzioan, ekoizpenean, eta ze erronka dituzue espazio horietan lan egiteko zuen praktikan. Espainian zehazki, badira funts publikoak zinema egiteko eta 2021 batean hasi ziren irizpide medioambientalak barneratzen. Badira zinema ekoiztetxeak dagoeneko egiten zituztenak gauzak laguntzen zutenak ikusten nola hobe zitzaketen inpaktoa ingurumenean, eta beste ekoiztetxe batzuk badaude erreaktiboagoak eta doaz pixkanaka egin ahala gauzak egiten. Ekoiztetxe batzuk ari dira lidergoa eramaten gai honen inguruan eta besteak kontagiatzen ari dira. Dena den kontraesan asko daude, eta azaltzen saiatuko naiz. Ekoizpen baten inpakto medioambiental handiena, adibidez Espainian sekzio ofizialean daudenak, hemen zinemaldian, ingurumen inpaktu handiena, 80%, gutxi gora bera, zer ikusia dauka bidai eta garraioarekin. Alegia, jendea leku batetik bestera eramatea, etxetik rodaje lekura, eta horrelako furgon eta auto kamioi mugimenduak, jendea leku batetik eta materialak leku batetik bestera eramateko. Posible da murrizketak egitea, erabaki erradikalak egin ditzazkezu, adibidez nik pelikula baten egiten dut lan orain, eta araua da inork ezin duela hegazkin bat hartu. Hartu trena, hartu autobusa, baina ez dugu hegazkinik ordainduko. Eta pertsona batek hegazkin hartu behar badu, bagian beste pertsona bat hartu behar dugu. Badakit erabaki erradikala dela, baina posible da hori egitea. Baina hori ez da errealitate arrunta. Horrelako foroetan, eta gaurko gaia hori da, galdera bat etortzen zait burura, eta nik zera pentsatzen dut, zinemak egin dezaken aportazio handiena klima aldaketan, ez da inbeste karbono urratsa murriztea baizik eta nola kontatzen dituen historiak eta ze historia kontatzen dituen. Noski, errodajeak ahalik eta berdenak izan behar dira. Istorioak idazten dituzten pertsonak garrantzia dute. Alegia,
zerbait idazten duzunean badakizu asko kostatzen duela, idazten duzu, adibidez, 5 helikopterok edifizio baten aurka txokatzen dute, hori garestiagia da, errodatzeko. Beraz, zinema idatzi eta egiten duten jendeak badaki ingurumenean enpaktua dagoela eta hori kontuan hartzen du proiektua garatzean. Eta saiatzen da gauzak errazten bere buruari. James Bonden filmetan hau ez da planteatzen, zeren jakina beti munduko 5 lekutan filmatuko dute James Bond film bat izan alizateko. Baina badira ekoiztetxe eta estudio batzuk, beste begirada bat dutenak saiatzen dira beren istorioak idaztean eta begiratzean nola egingo duten filma. Saiatzen direla kontuan hartzen hau guztia, eta nik uste dut hori pixkanaka iritsiko dela. Bakarrik ingurumen inpaktuari buruz ari naiz oraintxe bertan, eta lente klimatikoari buruz. Okay, that's great, thank you. Eskerrik asko. Laster galderetara pasako gara. Galdera bat egin nahiko nizuke Nerea. Zu koro klimatiko baten parte zara. Zer da hori? Ze esperientzia kolektibo duzu abesbatza klimatiko horrekin? Benetan esperientzia oso originala eta polita iruditzen zait. Bai, abesbatza ekofeminista bat da. Baina oso abesti gutxik hitz egiten dute klima aldaketari buruz. Guk musika beste gai bat izan daiteke. Abesbatza honek emozioekin du zerikusi asko. Espazio honetan parte hartzen dut nik, eta momentu batean pentsatzen duen, soilik postasuna ematen diten espazioetan parte hartu nahi dut. Nire auzoan gertatzen diren gauzatan parte hartzea ere gustatzen zait, eta oso garrantzitsua iruditzen zait. Nik espazioa partikatzen dudanean emakume kolektiboekin, bizitza gogorrak dituztenak, beraiek politikoki defendatzen dute postasuna erresistentzia espazio gisa. Gauz asko aldizkigute kendu baino ez postasuna. Eta hori benetan politikoki defendatzen dute. Erabaki kolektibo bat da. Ez hainbeste maila individualean. Askotan individualki zaila egiten zaie postasuna sostengatzea, baina kolektiboki egiten dute. Eta hortaz gain esperantza ere da garrantzitsua, hori ez da emozio bat, egia da. Baina uste dut bi ideia hauek direla garrantzitsuak. Nola transmititu postasuna eta nola transmititu itxaropena. Olga Rodríguez kazetariari entzuten nion, irratian, gatazka armatuetan aditua da. Eta berak esaten zuen, bete beharra dugula, aktivista gisa, itxaropena transmititzeko. Bete beharra dugu. Eta uste dut horrek zerikusia duela lan hildo honekin, ekotopien lan hildo honekin. Uste dut beharrezkoa dugula. Emozio honek asko laguntzen dizu aurrera egiten. Eta oso emozio boteretsua da. Eta batzuetan zaila aurkitzen narrazio eta klima aldaketari buruzko filmetan. Bai, momentu batzuetan aurkitzen duzu. Baina atzo lankide batek esan zian Unfallen ikusi zuetela, eta momentu batean ikusten zen horrelako geldialdi bat eta zoriontasun eta postasun momentutxo bat. Hori gehiago transmititzea uste dut garrantzitsua dela. Zeren egia da, beldurrak mugitu egiten duela, beti diogu hori, eta aktivismoan mugitzen garenek beti hori esaten dugu, beldurrak mugitzen du jendea, baina puntu bateraino. Niri zoriontasunak gehiago mugitzen nau, eta gauzak egiteko postasun horrek gehiago mugitzen nau. Eskerrik asko. Eztabaida hau oso interesgarria izaten ari da. Imaginatzen ari gara nola izan daiteken etorkizun hobea, intersekzionalitatea, narratiban, klima aldaketari buruzko gaiak, eta nola
egin dezakegu aurrera gauza hauek guztiekin, eta nola aurki ditzakegun momentu onak, postasun, zoriontasun momentuak etorkizun kolektibo hauetan. Orain gustatuko litzaidake hitza ematea ikusleei, norbaitek galderaren bat badu, bai. Thank you very much. That was very interesting. Thank you. This is the first. Eskerrik asko, oso interesgarria izan da, eztabaida hau, eskerrik asko. Nik gogoratzen dut, 53an, agenda bat geneukala generoari buruzkoa, inguru giroari buruzkoa, eta hori berrikusi behar zen. Eta 2007an oso gertu geunden sail berde bat ukitzetik gure zinemaldian. Eta pentsatu genuen, etorkizunean agian hau kontuan izan beharko dugula. Lan handia egin behar dugu, lan akademiko handia eginda gidoietan, etorkizunari buruz hitz egiten duten gidoietan, eta ziur nago Greenpeacek bere hausnarketa egin duela, baita ere. UNICEF-ek komik serie bat, Agenda 2030 proiektuaren barne, eta hau proiektu oso lotuta dago garapen jasangarriarekin, eta oso baliabide asko daude online deskarga daitezkenak. Eskerrik asko ekarpen honengatik. Galderaren bat badago. Lo primero agradecer. Lehenik eta behin eskerrik asko. Aldaketa klimatikoa eztabaidan egotea horrelako zinemaldi batean oso interesgarria iruditzen zait. Nik aldaketa klimatikoaren fundazio baten egiten dut lan, duela 20 urte hasi nintzen hemen lan egiten, eta nireak esan du gazteekin asko egiten dugu lan. Ikusi dugu hor aldaketa bat egon dela, batez ere unibertsitatera joateko zorian, unibertsitatean ikasketak bukatzeko zorian daudenak, lanean laester hasiko direnak, aldatu dira, eta duela 3 urte, Ukrainaren gerra baino lehen, top momentu batean geunden, non gai klimatikoa aurrera zijoan, eta ikusi dugu, orain ez duela hainbeste interesik sortzen, eta guk asko jolasten dugu, gamifikatu dugu gaia, trivial, nik gazteekin jokatzen dut, baina ikusten dugu ez ditugula engantxatzen, ezerk ez ditu engantxatzen, Agenda 2030 agenda proiektuan hainbeste baliabide egin dituzte jende famatuarekin, ez dakiz zer, baina momentu honetan etxipena dago, eta storytellinga guk asko lantzen dugu, eta mezu negatiboa eman beharra dago, bai, edulkoratu behar dugu pixkat, pelikula guztiak ezin dira esan 2012 edo el día de mañana, ez, etorkizuna agian ez da iluna izango, baina, eta gustatu zait, komentatu duzuena, historio pertsonalak eman behar ditugula, eta nik uste dut sentimentuek errol garrantzitsua jokatu behar dutela, baina ez du gaurkitzen tekla hori. Eta hizkuntza zientifikoa kale hizkuntzan bihurtzen dugu, eta horrela ematen dugu, baina ez da nahikoa, eta gu ere pixkat etxita sentitzen gara. Ni baikorra naiz, baina momentua oso eskorra da, eta nola transmititu mezu guztiak ezin dira positiboak izan, ezin dugu dena dulkoratu, baina ezin gara ez da ere katastrofistak izan. Orduan, zorionak, badakit film gutxi daudela gai honen inguruan, badakit mezu batzuk sartzen direla beste film batzuetan, eta horrek funtzionatzen duela, baina, ea ideia gehiago ematen dizkiguzun, seguk benetan ez dugu asmatzen, eta nahi dugu, asmatu. Film bat ondo dago, baina, pertsonen arreta, atentzioak, zenbat irauten du, 20 segundu. Ez dela galduta zaude, ez baduzu beren arreta lortzen lehen 20 segundutan galduta zaude. Eta nik uste dut hau kritikoa dela, eta denoi afektatzen digu. Izan aberatsak, pobreak, eta bar. Eta zuen mezuak asko gustatu zaizkit buruan apuntatu ditut, eta saiatuko naiz aplikatzen, eskerrik asko. Thank you. Hola. Bai, kaixo.
Eskerrik asko, espazio hau antolatu izanagatik benetan uste dut oso beharrezkoa dela gaur egun. Ni Amerikako erdiko partetik eta Karibetik nator, baina duela urte batzuk etorri nintzen ona. Nik uste dut aldaketa klimatikoa aldatzen dela. Tokiz-toki Amerikan eta Kariben aniztasuna handia dago. Eta egia da oso hurbiletik jasaten edo sentitzen ditugula aldaketa klimatikoaren efektuak. Eta nik uste dut gure nire herrialdean badago horrek ekoizpen komun bat. Agian ez da ikusten den zinema, baina bai dago ikusentzunezko ekoizpen bat, dokumentalak, animazioa, film laburrak egiten dira. Eta luzeak baita ere. Azken urteotan egia da film horietan gai klimatikoa ez dela bakarra, baina bai txertatzen da beren narratiban. Eta guk plataforma bat sortzen ari gara, industria sortzaileak sustatzeko eta entzunezkoak sustatzeko, Hego Ameriketan eta Karibean, eta sare bat badago Latinoamerikan, deitzen dela Latin Green, formakuntza ematen duena, eta kazetariak formatzen ditu aldaketa klimatikoari dagokionez, eta nik uste dut esperientzia hori oso interesgarria dela. Ikusentzunezko proiektuetan aplika daitekenak, eta nik uste dut behar hori badagoela, ez da alfabetatu behar dugu jendea, ez da errezak aldaketa klimatikoari buruz hitz egitea. Eta batzutan transmititzeko momentuan formula egokia aurkitu behar dugu, ez? Hurrengo belaunaldiei mezuak ondo emateko. Nik uste dut sortzaileak izan behar garela, hau da. Pentsatzen badugu dena katastrofe bat izango dela, agian ez dago itxaropenerako espaziorik, ez? Beraz, ados nago kontu zibili behar dugu hor, eta gainera, esango nuke, guk gure protokoloa garatu behar dugula, green shooting, deitzen diogu. Egia da, herrialde askotan, gure herrialdetan, adibidez, ez daukagu hemen daukazuten negutegi efektuko gasen isurketak. Orduan, ez gaude egoera berdinean, baina bai behar ditugu protokolo batzuk, gure errealitatera egokituta dauden protokolo batzuk garatu behar ditugu. Eta, bestalde, nik uste dut aldaketa klimatikoa ezin dela izan zerbait bakarrik ikusten duguna edo erakusten duguna. Beste realitatetan txertatuta egon behar dago. Eske, benetan aberastasun banaketarekin lotuta dago eta aniztasunarekin lotuta dago, beraz, gure narratibak, nik uste dut, gai hauek guztiak txertatu behar dituzte batera, eta ezin ditugu isolatu batean ikusi. Eta hau da, garatuta dagoen munduan sortzen dira isurketak eta gero ondorioak guk jasotzen ditugu. Beraz, hori izan nire mezua, eskerrik asko. Bai, ados nago zurekin, bat nator, esan duzunarekin, eta hau gauzatxo bat aipatu nahi duko. Nereak aipatu du, garrantzitsua dela lente sistemiko bat erabiltzea. Eta egia da, aldaketa klimatikoa egia esan sintoma bat dela, ez? Zerena, gure planeta nola antolatu dugunarena. Aldaketa klimatikoak zer
zerk sortzen du aldaketa klimatikoa gure sistema estraktiboa, kapitalista eta neurrigabekoa. Eta baliabide materialak eta energetikoak bukatu zirenean herrialde batzuetan, beste herrialde batzutara joan ginen, eta literalki lapurtu genituen beren baliabideak. Beraz, mentalitate horrek eraman gaitu egoera honetara. Kapitalismoak eta kolonialismoak eraman gaitu. Eta sortu du egoera hau. Eta hori horrela da. Ez dakit, hori inspiratzailea izan daitekenik. Agian bai, gidoilarientzat, zineman, eta nik uste dut, hori privilegio bat dela, gure bizitza privilegio bat dela, eta bizi dugunera, ez? Ez dakit gazteekin nola enfokatu hau guztia. Noski postasuna, itxaropena, ahaztu gabe. Eta zuk aipatu duzunez, nik ere azpimarratu nahi dut. Eta bizio sistemiko hori ezinbestekoa dela, uste dut. Bai, gauzatxo bat aipatu duzu, eta nik apuntatuta neukan eta ez dut aipatu. Eta nik uste dut oso azpimarragarria dela. Hasiera batean, aipatu dugu, zergatik behar ditugu emakumeak zinema gintzan, edo ze ekarpen egin dezaketen emakumeak. Eta nik uste dut gakoa dela beste modelo batera joateko, gakoa dela aniztasuna, eta begirada desberdinak behar ditugu. Eta horretarako emakumeak behar ditugu, eta noski. Lanek aniztasuna ematen digu, baina non sortzen dira narrazioak? Mendebaldean. Argi eta garbi, orduan berreskuratu behar dugu aniztasuna. Aniztasunak indartzen gaitu eta informazio berria ematen digu. Eta, uste dut, zuk aipatu duzu nola egin behar dugun zinema beste munduko herrialdeetan. Eta aniztasuna hor oso handia da. Eta gazteekin, berdin. Kontuan izan behar dugu gazteek ematen diguten edo ekartzen diguten aniztasuna. Nik uste dut bere izango dutela erabakiak hartuko dituztenak. Eta beste gauzatxo bat aipatzearren, esango dizuet, noski, guk gure irizpiden zerrenda egin genuen, trantsizioentzat, eta hor erreparazioa, memoria ere badago, nondik gatoz? Eta hori ere orainera ekartzen dugu. Eta memoria garrantzitsua da, jakin behar dugu zer egin dugun beste herrialde batzutan. Zer lapurtu diegun, hori mahai gainean jarri beharra dago, eta berreskuratu behar da memoria hori, erreparatu behar da, justizia, ez? Importantea da justizia. Elementu horiek guztiak ezinbestekoak dira eta narratiba berrietan egon behar dute. Eskerrik asko, hori gogoraztearren, ikuste dut oso irizpide garrantzitsuak aipatu dituzula barkatu. ¿Yona? Sí. Bai, gauzatxo bat esan nahi nuen. Oso pozik nago, hemen, eta esan duzue narratiba berriak nolakoak izan behar diren, eta esan duzue ezin garela fokoan kontzentratu, oso identifikatuta sentitu naiz, nik dokumental bat egiten ari naiz, 5 urtez grabatzen egon naiz, eta nire burua ustea izan da, guazen historioak beste era batera kontatzera. Fikzioak, dokumentalak, ez gaitezen izan hain katastrofistak, guazen begirada poetiko bat lortzera. Eta Amazonian dagoen egoera ez da bakarrik gatazka bat. Eta beraiekin zaudenean, eta beraiekin lan egiten duzunean, gidoilariekin hitz egiten duzunean, ikusten duzu historio asko dagoela hor, eta balio handikoak direla. Eta nik uste dut garraio bidea edo nolabait esateko, ikusleen emozioetaraino iristeko, eta nik uste dut hori behar dugula. Oreka bat behar dugu, eta nik uste dut posible dela.
norbaitek esan duen bezala, nik uste dut oso fuertea izango dela, oso potentea. Eta, bueno, eskerrik asko, narratiba berriei buruz hitz egiteagatik. Kaixo, arratsaldeon. Oso polita iruditu zait diskursoa, baina egia esan kontatu zenbat gauden hemen, zenbat lagun gauden hemen. Gustatuko litzaidake. Bestera batera edo besterako edo jende gehiago edukitzea hemen, eta agian 10 gazte gehiago karriko dituzu, nik beste 2 kolega karriko ditut, edo ez dakit nahi, baduzu nire etxetik karriko dut norbait, Poloniatik datorren norbait, edo beste norbait arazo larria daukana eta Ukrainiatik datorrena. Orduan, gure filmak ez ditugu ez dakit non egin behar. Benetan esaten dizuet, hemen bertan film oso interesgarriak egin ditzakegula. Emakumeari buruz zineman duela 5 urte laburmetraia egin nuen, oraindik ez duzuena ikusi. Zergatik, Donostiako zinemaldian ez delako eman, bakarrik Koldo Mitxelenan pasatu da. Eta esan nahi nuen narratibak egin behar ditugu eta eraiki behar ditugu orainatik, eta hemendik. Eta agian, alderdi erakunden esparruan lan egiten duenean, edo artistak elkar gaitezke, ez dakit elkar ezagutzen dugu, edo ez dakit kulturan lan egiten duen jendea ere beharko dugu, eta deno batera utopia hori, etorkizuneko utopia hori egia bihurtuko dugu. Orain ez badugu egiten, oso zaila izango da. Eta hori nahi nuen esan, baina postasunatik, eta maitasunetik. Eta oso kritikoa naiz. Noski, ez badugu kritikarik egiten, ez dugu ezagutza lortuko, eta nire etxean eguzki plakak jarri nituen duela pare bat urte etxean, eta eguzki teknikaria egin naiz. Zergatik? Hurrengo belaunaldien alde lan egiteko. Baina hurrengoan, goazen beste lagun batzuk ekartzera. Zer uste duzue, bai? Bai, lagunak ekarri. Noski, lagun guztiak ekarri hurrengo batean, arrazoi osoa dakazu. Guztiz ados, zurekin. Bai. Orokorrean arduratuta gaude, ni artista naiz eta oso harreman estua daukat mundu zientifikoarekin eta aldaketa klimatikoarekin, eta ardura handia dago arlo zientifikoan, eta nahi dugu hau kontatu, denok dakigun zenolako egoera bizi garen, bakigu drama bat dela, eta bakigu nolakoa izango den etorkizun hurbila, baina zaila da mezu hori transmititzea. Zientzialariak oso hotzak izaten dira orokorrean, eta ez dakit, ez gaude oso ohituta, eta zifrak, zenbakiak oso abstraktuak izaten dira, batez ere eskala handietan 1000 ulertzen dugu, baina 1000 ez dakigu zer den, eta 1000 milioi esaten dugunean, hori zer da. Beraz, mezu hori hain hotza izanik, emoziorik ez du mugitzen. Eta pentsatzen dugu horrek ez daukala gurekin zerikusirik. Orduan, komunikazioa arazo bat dago hor, nolabait. Eta nik uste dut, arteak lan polita egin dezake. Nik uste dut bide bakarra dela ikusleak eta pertsonak inplikatzeko eta beraien gana hurbiltzeko eta mezua transmititzeko. Nik uste dut orokorrean artea beste realitate plano batean mugitzen da, eta gaur egungo gizartean privilegio handiak ditugu, eta aldi berean konsortzio handiak daude, eta sistema honetan arteak ez dauka
maniobratzeko espaziorik, eta azkenean ez daukagu influitzeko edo efektuak lortzeko gaitasunik, eta ideia handiak egoten dira, baina oso zaila da zinema proiektu bat aurrera eramatea eta ikusgarritasuna edukitzea eta jendearen gana iristea. Orduan, kontraesan handia dago. Ideien munduaren eta oso aberatsa da, eta badaude ideak, elkarten mundua, eta beste kristalesko sabai horien artean, ze horrek komunikazioekin egiten du, eta ez gara gai komunikatzeko, konsortzioen eskuetan daudelako komunikabideak, eta hor badago hor kristalesko sabaia, baina etorkizuna, gazteen eskuetan dago, eta batez ere ez dira zinemara joaten, gutxi irakurtzen dute, informazioa bilatzen dute, baina kontsumoari begira bakarrik, beraz, gure artean hitz egiten dugu hemen, solasaldi honetan gaude, eta horrekin bueltaka ibiltzen gara, hori esan da nik baikorra naiz, nik uste dut aldaketarako aukera egon badagoela, eta batez ere artistek lor dezakete aldaketa hori. Ideia oso politak dauzkatelako eta gaitasun hori daukatelako artearen sistemaren barne mugitzen direlako eta ideia komunikatzeko gai direlako. Nik uste dut etorkizuna badagoela eta nik uste dut ideia honenak oraindik etortzeke daudela. Eta, bien bitartean, borrokan gabiltza Amazonian edo laburmetraiak egiten, ni marrazki bizidunen film txiki bat egiten ari naiz. Bakoitza bere borroka egiten du, baina ondo egongo litzateke konsortzio handi hoietako batzuk laguntzea eta sarbidea ematea plataforma batera ikusgarritasuna izan dezagun. Nik uste dut deno partekatzen dugula hau, baina baliabideak behar ditugu. Eskerrik asko. Oso interesgarria izan da zure azalpena. Denok ditugu esperientzia desberdinak, espazio desberdinetan egin dugu lan. Erresuma Batuan, naiz eta esan duzuenarekin nagoen, alegia sapai, kristalezko sapai hori aportu behar dugu. Climate Spring N, enpresa gisa sortu gara, komisionersekin elkarrizketak eduki ditugu. Esan nahi dudana da. Erresuma Batuan esperantza dago, badago itxaropena. Elkarrizketa gehienetan esatu dugu, espazioak ireki behar ditugula, artisten ahotsak erakutsi behar ditugula, ikusgarritasuna handitu behar dugula, eta nola esan ezakegun zerbait espazio honetan artisten ahotsaren bidez. Askotan, galdetzen dutena da zer eta nola egingo dugu. Zer egin dezakegu min gehiago ez egiteko, gauza gehiago ez txikitzeko, gauzak ondo egiteko. Interesgarria litzateke honi buruz hausnartzen jarraitzea zinema industriaren praktiketan. Bazen konsortzio bat, 1982an, telebistari buruz, munduko klima gailurrean. Zergaitik, ez zegolako interes handirik gai honi buruz. 10 milioi ikusle izan zituen konsumismoari buruzko seri batek, eta ez aldiz klima aldaketari buruzko batek. Alegia, jendeari gehiago interesatzen zaio gai batzuk eta ez beste batzuk. Konsumismoari buruzko gauzak, erosteari buruzko gauzak gustatzen zaizkie, baina horiek orienta ditzakegu beste bide batzuetara. Nire ustez publikoa beste espazio batzuetara eraman behar ditugu sustengarritasuna eguneroko gauza praktikoa izan dadin. Bai, azken galdera bat, ez dugu denborarik.
galdetu duzue ea badagoen teknologiarik etorkizunerako hau guztia aldatzeko. Ez dakit teknologia agian izango den, baina niretzat oso evidentea da, eta uste dut hortan jorratu behar dugula, eta hori da hezkuntza, oinarrizko hezkuntza, hezkuntza orokorra. Ez badugu aldaketa sakon bat egiten hontan, nire ustez ez gara gai izango etorkizuna transformatzeko. Nire herrialdean, lurraldearen 26% babestua dago. Karbonoa saldu ere egiten dugu. Baina gure hezkuntza naturarekin kontaktuan izan da beti. Eta herrialdeak hau lortu egin zuen. Gai hau beti mahai gainean dago. Zergaitik gai hau beti landu dugulako hezkuntzan. Ez dakit hola mantentzen den, baina gure generazioan behintzat hala izan zen. Eta horri esker kontzientzia sortu zen dibertsitatearen inguruan, kontserbazioaren inguruan, eta gizakiak ingurumenan duen eraginari buruz. Nire ustez hezkuntza benetan funtsezkoa da. Ez dakit agian teknologia baita ere, baina hezkuntza bai. Nire ustez hortan insistitu behar dugu. Eta ez badugu hori egiten, naiz eta baikorrak izan, agian borroka galdezakegu. Sí, yo solo creo que tu último apunte ha sido... Bai, uste dut, esan duzun azken gauza hori oso gakoa izan dela. Alegia, deskonexioa dagoela naturarekin. Generazio gazteek ez dakite zer den naturan bizitzea. Erabat eraikitako ingurumen batean bizi dira, ez dakite nondik datozen konsumitzen dituzten energiak, ez dakite ze ondorio dituen energia horre sortzeak, eta mundua espazio urbano, abstrakto batean bihurtu da. Dagoeneko ez dugu zerua begiratzen, eguraldia zein den jakiteko mugikorra begiratzen dugu, baina ez gara kanpora ateratzen, ez dugu leihoa irikitzen ikusteko ea lainoak dauden ala ez. Eraginkorragoa da gazteak hartu eta mendira eramatea, klima aldaketaren ondorioak zeintzuk diren esatea baino. Munduko esperientzia hori behar dute. Gaur egun munduko populazio asko urbanoa da. Ez dugu begiratzen naturari, ez dakigu zertan datzan, eta mundu erabat abstraktuan bizi gara. Naturara bueltatu behar gara, behatu behar dugu, obserbatu behar dugu, eta ikusi behar dugu nola gertatzen den natura, eta ze konexio dagoen mundua funtzionarazten duena. Dena interkonektatuta dago, eta hori ulertzea gakoa da. Eta hori ez da liburu batean erakusten. Hori erakusten da, mendira joanez, eltxoek ziztatzen zaituztenean eta goxea daukazunean. Eta hori ez da eskolan, ez da hirian ikasten. Niretzat gakoa da naturara bueltatzea. That's wonderful. Thank you very much. Eskerrik asko. Eskerrik asko denoi zuen feedbackarengatik, eskerrik asko saio honetara etortzeagatik, eskerrak izlariei zuen esperientziak eta azalpenak partekatzeagatik. Gustatuko litzaidake gogoraraztea orain koktela dugula. Saio hau amaitu ostean, beraz, eskerrik asko denoi.